hasi egingo gara, ordua da, eta bueno, ba, ni Anisaren zua naiz, UEUko idazkari nagusia, eta ba, mi esker, gaurkoan ekonomilarien biltzar honetara etortzearen, eta ba, eskerrik asko, ba, maian gauden iruren izenean. Nirekin batera nire eskerretara Ainhoa Zaitua daukat, ekonomialari euskaldunen elkargoko ordezkaria, eta eskumatara Oskar Arantzabal, UEUko talderagiko kidea da, eta kasu honetan ba, ekonomialari euskaldunen biltzar honen koordinatzailea, batzorde zientifikoko kidea, eta gaurko ba, bilkura honetako arduraduna, ezta? Hitz batzuk ba pizkat alako topaketak, bilkurak eta mintegiak kokatzeko. Orain dela bi astero prentzaurrekoa egin genuenean, orduan azpimarratu nuen UEUtik ba ze garrantzitsua zan azken finean UEU urteak darama lan ildo bezala euskal komunitate zientifikoa trinkotzen, ez da komunitatea egiten, ez da euskeraz ikertu, irakatsi eta ikasi nahi dugun komunitate horri ba ikusgarritasuna ematen. Orduan aipatzen genuen ze garrantzitsuak diren olako topaguneak sortzen. Ez da, plazak sortzea, azken finean, euskaraz topagunea behar ditugulako gai eta jakintza lor ezberdinetako gaietaz eztabaidatzeko. UEUren egiteko bada, ba, pizkat, gizartean dauden gabezi horrek detektatzea, gizarteari ekarpen hori egitea, azken finean, onura publikoko aitormena daukagulako, lukuru asmori gabekoa gara, eta, bueno, gizartearekiko begirada horretatik egiten dugu lan euskeratik eta unibertsitateari begira eta guretzat ba ze garrantzitsua da horrelako plazak eskaintzea, baina beti ere jakintza lor espezifiko baten inguruko gaiak balio akademiko batera eramaten ditugu eta hausnarketa bultzatzen dugu, ezta? UEU ordezkatzen dut 50 urte bete dugun erakunde bat gara, iaz bete ginuen urteurrena eta bueno, ba azken finean 50 urte daramagu euskara eta unibertsitate munduak elkarrengan hurbiltzen, gure bi motorrak horrek dira, euskara eta unibertsitatea. Atzo bertan egon ginen Donostian Oskar eta bio ba, Euskal Unibertsitatearen inguruko mai inguru interesgarri horretan, gauza asko aipatu ziren, auziak, erronkak aipatu genituen, baina argi geratu zen, ba, 50 urte hauetan, ba, UEUk ere indako guztia, ez da horre egindako lan guztia, ba, bueno, goi mailako ezagutzan ere, plaza horretan ere, ba, euskarak bere presentzia izan dezan. Ipar Euskal Herrian sortu ginen, udako ikastaroak dira agian gure marka ezagunguratzuena, baina gizarte aldatu den bezala UEU aldatzen joan da, eta horri bili ginen ba, udakoetatik irten nahi horretan ba, urtean zeharreko eskaintza bat, prestakuntza iraunkorrak, graduak, gradu ondokoak, masterrak, eta orain dela 50 urte ero, ba, Ipar Euskal Herritik hegoaldera salto egin genuen, 80. hamarkada horretan eta uste ba, batzorde zientifikoko kide izan den Baleren Bakaikoa eta UEUko zuzendari hoia ere izan dena, ba, bere iritziz eta holkuz eman genuen ba, bueno, hiriburu ezberdinetan alako jardunaldiak antolatzera. Ezta? Gai jakin, ero jakintza lor ezberdineko gaiak plazaratzeko, eztabaidatzeko, hausnartzeko, eta bueno, ba, esparru horretako adituak eta elkarlanean jartzeko, saretze bat sustatzeko, eta bueno, hortik bebai, ba, proiektuak eta saretzero komunitate hori egiteko. Informatikarien bilkura esango nuke izan zirela lehenak, bueno, UEUk oinarri sozial bat ere badaukalako, 27 zail ditu, eta bueno, baina informatikatik haratago, ba, ekonomilariak, naturzientziak eta alako topaketak sustatzen ditugu, eta ba, esan bezala gaurkoan ekonomilariei tokatzen zaigu. Hirugarren bilkura da, gainera lurralde, bueno, izaera herrikoia daukagu, nazionala, eta lurralde ikuspegi horretatik guretzat garrantzitsua da tokian tokiko ezaugarriz betetako jarduera bat antolatzea. Hirugarren bilkura da, lehena Donostian izan zen, gero salto egin genuen Bizkaira, Bilbora, orain Gasteizen gaude, eta bueno, horrengo erronkak ba, izango dira ere Nafarroa eta Lapurdira ero Ipar Euskal Herrira iristea. Niretzat plazer bat beba elkarlanari begira, hasiera-hasieratik hirugarren bilkua, bueno, bilkura bakoitzean, ondoan, bidean eta gurekin batera ekonomisten Euskal Elkargoa izan dugulako. Asko errazten du horrek bebai ba, elkarlana bizitzeko daukagun modua eta bueno, olako gauzak antolatzerako orduan nola ikusten ditugun gauzak beraiekin lan egiterakoan, Gasteizko udaletxearen babesa jaso dugu,
eta gero, bueno, ba, unibertsitate askoren eta erakunde askoren babesa ere bai. Esan dakoa gaiak merezi du, burujabetza ekonomikoa daukagu ba, aztergai, eta nigatik, ba, hori azpimarratzea elkarlanaren ba, balio erantzi hori, guretzat oso garrantzitsua dena, eta orain ba, hitz emango dio eta Ainhoa Zeituari, ba, ekonomisten elkargoaren izenean berak ere hitz batzuk esan ditzan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bane, webuko idazkari nagusia. Bueno, ba, egunon guztioi, eta bai berak esan duen bezala, ba, ni ekonomilarien Euskal Elkargotik nator, ba, EHU Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea ere banaiz, baina gaur ba, paper honetan, ez? Ekonomisten elkargoa ba, erreferentzia puntu bezala ba, sendotzeko elkargoa da, hiru probintziatan egiten du lan, ba, euska xedeak ere, Bilbon, Gasteizen eta Donostin, eta bueno, ba, ja, 5.000 kide dauzka. Orduan, ba, bere helburua hori izaten da, ez? Ekonomia eta enpresa arlo horiek, ba, pixka bat, lantzea, jorratzea, referentzia puntu, esan dudan bezala izatea, bai formazio ezik eta ikastaroak antolatzea arlo desberdinetan, ez? Orduan, ba, marketinga, kontabilitatea, edo fiskal arloa, eta, bueno, eta ekonomia orokorra ere landu ba, ahal izatea, ez? Orduan ba, lan gehiena batzordetan egiten da, komunitateak ditzen zaizkie, eta orduan ba, pertsona pilo batek parte hartzen du, bai, elkargoaren pertsonalatik aparte, ba, borondatez, hainbeste jendek parte hartzen du, komunitate horietan, eta bueno, ba, badago bat jasangarritasunari buruzkoa, ekonomia jasangarria, gaur landuko diren gai buruzkoa, eta beste bat, ba, euskararen batzordea, eta ni euskararen batzorde ikuspuntutik nator gaur. Orduan, ba, bueno, zein da gure helburua, zertarako egiten dugu lan edo elkartzen gara, bueno, ba, euskararen normalizazioan, lan munduan oro har eta bereziki ekonomisten arloan, ba, ea nolako pausuak eman ditzakegun, hanek esan duen bezala, ez asko dago egin da, azken urteetan, baina oraindik ere asko falta da, ba, badakigulako, kostinte gara, enpresetan oraindik ez duela, ba, nahiko genuken presentzia edo ba, bizitza, ez, euskarak. Eta horregatik, ba, plazerra da gaur, rolako ekitaldi batean parte hartu alizatea, ekonomia gaiak landu alizatea eta euskaraz, eta, bueno, ba, espero dugu hau ere etorkizunean ba, egin alizatea berriro, eta nire aldetik ba, besterik ez. Zorionak uri antolatzeagatik, ekonomisten elkargotik ere presentzia daukago eta eskerrak eman nahi dizkiet, ba, haintzen egoeko etxeari eta Amaia de Goiartzuri direla, betire horre, koordinatzaile gisa ibiltzen direnak pertsonal partetik eta Oskar ere, bueno, ba, gure batzordeko kide izanik, ba, berari ere zorionak antolatzeagatik eta eskerrik asko egindako lanagatik. Eta besterik ez nire. Bale, eskerrik asko Ane eta Ainhoa. Hor, batatu zaizuen karpetetan jardunaldiko antolatzaile moduan hartzen naiz, ez da egia. Antolatzaileetako bat naiz. Honen atzetik jende asko dago, ez bakarrik UEU eta ekonomista elkargoa, diuste mereziola aipatzea batzorde zientifikoan, edo pentsat, bueno, gaien diseinuan ibili garenok, Ainhoa, besteak beste, EHUren izenean, Baleen Bakaikoa, publikoan artean dagoena hemen, da, bueno, bere garaian UEUko sortzailetako bat, eta falta dena da, Itziar Navarro, Deustoko Unibertsitatekoa, agenda kontuen gatik eta ezin izan dula, baina, bueno, berari ere eskerrak eman. Askotan entzungo zen duten, Euskal Herria inguratuta dagola Frantzia eta Espainiarengatik. Eta ez bakarri geografikoki. Nik ez daki konturatu zeaten, etxe honetan sartzerakoan, hau Napoleonen etxea dela. Gasteiztarrek ondotxo dakite hori, ez? Eta zeatik dago Napoleonen etxea. 1808an, Napoleonek hemen lo egin zuen. Napoleon Bonaparte, emperadoreak. Eta lau gau egin zituen, azaroaren 5tik 9 da. Eta zergatik egin zulo hemen. Hau, Gasteizko kanpokaldean zegoen. Bazeuden hotel hobeak, adibidez Montehermoso jauregia. Gertatzen Montehermoso jauregian bere anaia bizi zela. Anai zarra, Jose Bonaparte, Pepe Botellas deitzen zioten. Ez dizut esplikatuko zergatik oso evidentea delako. Eta nahien artean ez zeukaten harreman honik. Orduan batek hemen lo egin zuen, eta besteak han. Garai hartan, independentzia gerra ari zen jokoan.
Espainiaren independentzia, noski. Eta kuriosoa da, bi Espainia zeudela hartan. Bata, Kadizeko konstituzioaren menpe zeona, la Pepa, ezautuko zenuten historiako liburutan. Eta bestea zen, Baionako konstituzioaren menpe zeona. Baiona iparraldekoa gurea, Ikerren zorlekua. Historiak aurrera egiten du, noski. Eta Amazuriaren plazan, badakizue monumento handi bat dagoela, Gasteizko bataia kontatzen duna. Hor Zeledonen jaitsiera izaten da, Alabesek eta Baskoniak zerbait ospatzeko daukatenean ere area joaten dira. Beraz historia asko dauka Napoleonen etxeak. Eta gainera Napoleonen etxea dago Gaztelako atea kalean. Osea, ke inguratuta bainoago akorralatuta daude. Napoleon eta Gaztela balin badauzkago inguruan atera kontuak. Eta korralituak ez dira onak. Ezagunak ingo zaizkizue, Argentinan 2001 egon zela bat. Zipren, beste bat, 2013. Baina horiek korralito finantzieroak izan ziren. Gure korralito asko zokarra bat. Bidasoako muga nahi eran, ireki eta itxi egiten dute. Aitzakia edo zein, pandemia izan daiteke, etorkinak, terrorismoa. Okerrez banago astelenean irekiko dute, ez da Iker? Azbua bintzat hori da, Frantziako gobernuari sinisteare, ba, bueno, beste kontua da. Herri hau bihurtu dugu paradisu gastronomiko bat. Ez dakit turistak erakartzeko edo zertako, baina jende gutxik daki, elikadura buru jabetza ez da, 90%-era iristen. Gerra bat sortuko balitz, gozea pasako denuke. Herri zahar honen historian, aztertzen bali mazue, dabe, historia lehenen bat ere badago, igor adibidez, gure aito namonek gozea pasazuten. Eta beste horren beste, energia kontuekin. Hemen, argindarrak eta gazak eta bestia 90%-era iristen. Gero ez da, horrek ematen duen irabaziak, eta irabazioekin segiten den. Eta karo, problema da, igual problema ez dira etorkinak, problema dira egonkinak. 40 urte dara magu, estatutu bat martxan jarri zenetik autonomia erkidegoan. Eta oraindik, pentsioak, migrazio politikak, meteorologia, kostaldeko legea, transferitu gabe daude. Eta ez da denbora faltagatik izan, eh? Eta hortik sortu zitzaigu pixkat ideia hau, ez? Gainera egonkinek oso hizkera egonkortu daukate. Mitxelinak atera zaizkigu, eroso bizigera. Eta gogoeta hori ez dut uste direa bakarrik denik. Aste honetan bertan Berriako zutabegile batek, Angel Errok, herri honi buruzko gogoeta batzuk egite zituen. Eta titulatezun, patxada estrategikoa. Eta patxada estrategikoa ez da bakarrik Euskal Herrian, eh? Europako batasuna ikusten balin badezue munduan gertatzen ari diren tragedia guzti hauekin, neri kezkarra jaiotu zait isilik egote, neri. Baina, bueno, horta untziko dugu. Eraikin hau, Napoleon etxea izateaz gain, Euskaltzaindiaren ordezkaritzare bada, Gasteizen. Euskaltzaindiako kiderik, inoiz izan duen kiderik gaztenak, Federico Krudwig, 26 urtekin, aipatzezun mendebaldeko zibilizazioa eta euskal kultura barne, Grezia klasikoan oinarrituta dagoela. Eta arrazoi pixkat bat zeukan. Ekonomia hitza oikos nomos. Greko klasikotik dator. Oikos nomos da etxearen kudeaketa. Problema da, gure etxea hipotekatuta baldin badago, interesak ordaindu berriela. Baina gasteiztarrek, etxe honi ez diote bakarrik Napoleon etxea ditzen. Etxe zarra, uste ere ditzen diotela, ez da irati, zu Gasteizen bizizea, etxe zarra. Biltzar honen asmoa, besteak beste, da abia puntu izatea etxe berri baterako. Hipotekari gabe eta korralitori gabe. Eta Gasteizko irrati batek dioen bezala, ala bedi.